make me this, bring me up, bring me down, play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo beat makes me this, brings me up, brings me down, play it sweet, makes me move like a freak. Mr. Saxo, you make me this, bring me up, bring me down, play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo beat makes me this, brings me up, brings me down, play it sweet, makes me move like a freak. Mr. Saxo beat. Venga, va. Kareta jarriko da? Ai, guau. Edo. Egunon, ongi etorriak. Vale, orduan azten gara zuzenean. Vale, dena perfecto. Ingo dugu irubi bat edo zerbait. Zakit? Hasiko gara ja? Ja. Ja, hori gara. Egunon, Ongi etorri eguerdion. guztiak. Atxaldeon eta gabon gure ikusentzile guztiei. Bai, podcasta astear dago, jada agurtu ditugu sartu gabe gelditu diren 150 pertsona gaixoak. Gaixoak. Eta orain Madalenako ermitaren barnean aurkitzen gara Durangoko azokan. Oh my god. Hori ez da. Ai, konfunditu egin naiz gainera azteko. Ja urtu zaude. Nago... Ez gara asia bestiarekin. Zea besti. Ez bitarrak faten dira Madalenara. Madalenara. A ver, es que... Altxatu ezkoa, norbait da bitarra? Ez da, pensaba. Zenbat izen ordain ditugu guztion artean? 4.000 gutxienez. Ba, beira. Eta, sartu lasai, maitia. Flipatuko guzu, hau da, meza. Bueno, es que espazio nola da. Tokia. Zoragarri privilegio zoragarri bat daukagu. Jesucristoren begiradapean gaude. Inriaren azpian, Jesus Nazarenus. Ego dugun anelindane. Venir de esta tierra. Zurea da zenatokia, bai. No, gaurez. Ai, ama. Ze guai, hemen gaudela. Zoragarri, baina podcastarekin aurrera egin behar dugu gure lana baita jende gaixoa informatzea eta entretenitzea. Norbaitek entzuten du flop kultura? Bai, ez? Wow, zenbat fan. 3 pertsona! Wow! Osori gainera. Ke guai. Me encanta mira, kolore desente badugu, kolorea badugu. Mira, zetu un parchiz, justo. Ai ama, egia da. Kolorea badugu dena, badugu izen ordainak, baitugu mulet. Buah, me encanta gure publikoa. Dago kamara publikorantz begira, zaudete salduta. Dago kamara publikorantz. Bai. Begira, hori ikusten da. Hori da. Oso ongi. Izugar diskoan Hasiko gara aktualitatearekin? Bai. Zure gaia politagoa da. Zein? Ez dakit, baina nire haitxusia da. Drag Race estatu zapaltzailea bukatu da. Wow. 5. denboraldia. Bai. Ikusi duzu, Ja, lo siento. Ikusi duzu, spoiler bai, ez? Ikusi duzu atzako finala. Tu, que mojon. Una woman. Ez? Izan zen mierda bat, en plan. Sopor. Como una woman. Niri igual que me lo cuenten, ja. O sea, el duda punto bat, non igual bigarren eskuko reviewa hobea da. Alare, irabazi zuen gure ama guztion ama, Madre Greco irabazi zuen txalobero bat. Como una woman, satin besos, y que nos lo cuente. Publikoaren neuneko... La Madalena dago orentxe flipatzen hemen txalobero bat satin Grecorentzat. Ez di ikusi. Espazio honetan. Eta hori, finala mierdoi bat. Eta nik uste nuen reakzioa grabatuko zela, eta ez da grabatu, da sin más Madrilen egin den zerbait. Fuera Madrid, bukatu da. Pues ala. Hau izan da gure leheneko Bai, ala ere, gustatu zitu asko denboraldi hau, Bai, niri ez. Niri bai, Margarita Califata da dena, Nix, Ferran, La Caudilla, osea,
dena. Jendia, Drag Race ikusten ez dauen jendia dau izututa. Norbaitek ez du ikusten Drag Race. Ez gare fanzela kaudilla, en plan, entzun daiteke vale. flop kultura eta ez ikusi Drag Race. Nik egiten dut hori. Ja, Orduan, bai egin daiteke. egia da. Vale. Zure aktualitatea. Bai, zure esan desuna konfunditu da igual publikoaren 140 eta nik orain beste 60aren parte egingo naiz. Norbaitek ikusi du La Casa de los Gemelos. Vale, Gabitz, errezesio kultural batean, eta atzerapen adierazleak daude nonai. Bai. Eta heldu garen momentu batera, non ethos globala bilakatu da, como 13. mendeko zirku bat. Bai. Badakitzu, jende, esan bihot, gaixua ikusten, borroka egiten, badakitzu, en plan, jende, laguntza behar duen jendia. Bai. Eta oso turbioa da. Zeren eta gainera ematen zuen listuak izango ziela. Bueno, reality katastrofiko honen historia ez basa Ez dagoetzen duzu, ez? Gutxi gora, bere, igual ez dut ikusi, baina badakizu zein den dinamika, ez? Dena perfecto. Eta dabitzateko hau egiten, eta ematen zauen listuak ziela, ze indute bigarren edizio bat, como benetako jendearekin noain fanbizen Aramis, fanbizen Oriana. Aramis joan da azkenean? Ez. Ez da joan. Prometedoria zen jende guztia ez da joan. Ez da joan Aramis, ez da joan Bea la Legiona. Ez da joan Bea la Legionari azkenean. Baina nor joan da. Nik ez dakit nor zen Bea. Victor Sandoval agertu da. Betiko, ez dakit, agertu da Kiko Hernández como gauza oso itxusiak esaten. Da oso gauza tamalgarri bat, eta beti ematen dau probetxuzko zerbait egin behar dutela, eta beti ez dute egiten. Ja. Eta niri horrek oso identifikatua sentia da zen nau, egia esan. En plan? Porque nik ez dute zer probetxuzko egiten ere ez, baina borondatea hor dago. Ja. Intentzioak jarraitzen du. Baina ikusi nuen eta zen nuen, ai ama, zeba Sofia. Nik ikusi dana da ja La Marrash liándola. Liándola, liándose. Ja, dena. Bai. Liatutak, 3 pertsona batera komun zulo horietan. Nor. Pues jendia. Eta ez zeuden txortan egiten. Hori bakarrik esango dut. Ikusi dut, badagoela xipeo bat Labrador eta La Marrashekin. Pues zerbait egiti arren, Literal, da como... Bai. Aktualitatea ez da polita. Gaur izugarrizko gonbidatu zoragarria ditugu, porque aktualitatea segmentua da bastante deprimentea. Eta deprimentea den azpimarratzeko zure segmentua. Ikusi dut gaua. Hori ez da deprimentea? Bueno, zer horitu zaizue? Guai, ok. Niri eman zidan beldurra. Tio, nik, no, benetan. Baina... Amets gaiztoak izan dituen Ingumarekin. Zuzendu, okertuta banago zuzendu nazazu, baina beldurra esko pelikula bat da. Ez nekien nik hori, No. Hori igual zure asua da. Baina, esan como... Ezen rollo beldurra, ez? Paranormal. Etzen. Hori bizten saltzen. Zen como mitologia, no sé qué, euskalduna. Eta bapatean, Inguma. Ez nuen ezagutzen Inguma. Ezagutzen zenuten Inguma. Tu, terror, Begira. Da como de abru bat erdi olioa, erdi gizakia. Bai. Kunti. Egia. Beldurgarria Inguma. Eta gero agertzen da, hau da kontatu nahi izuna, Akerbelt. Ai ama. Jakin nahi dut, zuzendaria nor zen? Urkijo. Vale. Nor Urkijo? Pa Urkijo. Da kolektibokoa, badakigu. LGBT kolektibokoa? Porque egin du Akerbelt bat, rollo, hot, perdida. Bai. Titiekin, bai. Alua eta zakia, como una cosa hor intersexual, no binaria, como generotik at dagoen zerbait, hot. Horran, hori egin badu zizetero batek, me da como rabia. Ja. Baino... Apropiazio kulturala. Piskat bai. Baino egin badu, como kolektiboko norbait, da como... Asko gertatzen da. En plan, daudela gauza batzuk raiatzen dutela artearen eta ofensaren tartean, eta pentsatzezu, hau nork egin dau? Ze potestadorekin egin dau? Hori da. Bai. Eta ze helbururekin, no? Zetan dabil jolasten pertsona hau. Ja. Porque batzutan gauza itxusiak atatzen dira. Eta gero beste bazat esan nahi dut. Bakarrik nahi nuen jarri efektu hori. Uste dut iritsi garela momentu batean euskal kulturan, euskal identitatean, non ja akelarreak ezin ditugu gehiago esprimitu. Rollo, ezin dugu beste akelarre bat egin, beste leku batean. Itxoin, esan. Como que guai da, no, akelarrea kontzeptua, no seke dena perfecto, baina eske euskal herrian egiten diren gauza guztietan sartzen dira akelarreak. Hori egia da. Ja, nire ustez ja, move on, zerbait berri egin behar dugu. Gainera, como, bapatean baztango eskudantza, no seke, denak ezin zarete izan guztiak sorginak. Como... Igual zure amona esen sorgina, eres de neguri. Ja. Badakitzu. En plan, ezin dia mundu osoaren amona ezin da sorgina izan. Norbait izan behar zen txunga. Estadistika gatxikoak arrek. Ja, beste zerbait egin behar dugu, ja. Vale. Como si gainera, da, oza, esan nahi dut. Bai. No, mitologia asmatu da, no? Oza, bai. no, historiatik datorren zerbait, no seke.
Zergatik ez, pues fijo. Egia da. Zergatik ez dugu asmatzen como zerbait berria, no? Mito berriak. Mitokondria. Pues batean, no? No, baina, imaginatu, no? Como mitologiako pertsonaia berriak. Baina badakitzu hori dela pixka bat mitologiaren antitetikoa, ez? Hori izango zen fikzioa bakarrik. Orduan, sortu bat dugu fikzio gehiago euskaraz. Ai, ama, badakitzu nork sortzen duen fikzio euskaraz? Nor. Gure gaurko gonbidatu bat, baina handikan oraindik ez, eski barko garaia gonbidatuekin edo zen. Pues, ustez, bai, ez que goiez super preto, generalean, eta denbora aldetik ere bai, orduan. Eta guk egiten dugu gehiagi. Bai. Ez dago kalitate gehiagorik, ez? Ez. Nik zokatu apuntatuta. Ez diabetiko garaionanak. Atzego nintzen ikusten Asier Bilbao eta Jogurina Boroba. Yes! Eta ze moduz? Tu, dira dena. Ze moduz? Da dena. Nik... Guapa total. Gaur egin dut, como alegato bat... Drag zaharraren aldean. Ez nuen zaharra. Haren nintzen bilatzen como... Mitologia. Tu, bai. Ez que no, ez que behar dugu gehiago, Jogurina Boroba gehiago eta Akelarre gutxiago. No, como... Nire ustez, ja, euskal kulturan behar dugu jogurina gehiago telebistan edo pelikuletan edo disketan edo lo que sea, eta zen beste, Akelarre eta como euskarari eman como mistisismo hau de... Inguma. Inguma da konte. Inguma da un drakin. Hombre, bai, izan zeikean. Bai, oso polita da desmitifikatu izana como tema hau Akelarre mitologiko guztia Elizaren barroan. Ai, ja, igual queda fascista. No. O contrar, mademoiselle, desmitifikatu behar dugun lehenengo ipuña da el tema del INRI y todo eso. Baina, bueno, hor ja, terreno zaietan, saratzen hasiko gineteke. Eta hori ez dugu egiten podcast honetan. Podcast honetan oso light mantentzen dugu gure eduki guztia. Zoazte travesti helduagoak ikustera, que dira fantasia. Bai. Que dituzte txiste batzuk, hain divertigarriak. Ezien sartuko. Badakitu zertatzen zaidan batzutan, lehen esan dugu jendiak egiten duela... komentario soziala potestade desberdin batekin zizetora baden edo ez. Niri travesti batek egiten badu torrentaren txiste bat, iruditzen zait barregarria. Claro. Ze egin du pertsona bat minorizatuta dago. Claro. Orduan torrente ez dago minorizatuta. Time and place. Ez hain iruditzen ideala ere ez da. Ze batzutan se pasan de las torrentadas. Ja. Pasatzen dira batzutan. Baina, Asier Bilbao zoragarria da. Drag guztia onargarria da. Asier Bilbao erasutuko zaitu show batean. Egia da. Entzun duzu? Bai, hemen nago ni, adibide bezala. Bai. Orduan, behin minoria representatu ondoren. Behin ja travesti buruz hitz egin da. Drag guztia ez da ona, eta musika guztia ere ez da ona, eta horregatik ekarri dugu gaurko. Venga, berriz etxeko gara. Bai, drag guztia ez da ona, baina euskal musika guztia zehar ona da, eta horregatik ekarri dugu gaurkoan. Inurritegira, ondo pasatzera, gure lagun eta miresle bat. Aimar Zetaz! Txalo bero bat! Kaixo. Kaixo magiko, zer moduz. Ondo, oso potik. Jarri dizut udara urdin bat abenduan. Baina da, como diskaren xarma, no? Bai. Timeless. Atemporal. No time, no place. No time, no place. Aimar, egon zinen pasatzen denboraldian. Bai. No. Bai, egon zinen pasatzen denboraldian, ez hontan. Eta galdetu dizugu kiki edo bau ba? Ez. Ez, galdetu geniogun, berbazekien zer zen 9/11. Eta gaur aipatu behar da, ez dela 9/11, baina bai da 8/12. Oso que bastante gertu, erori gara. Ez da, ez importante. No, ez da. Gaur jaieguna da, ez? Norentzat, ni hemen naula nian. No, leku guztitan, baina ez da gaur. Oso goizakit. Akelarra eren eguna, por casualidad? La Inmaculada. Txalo bero bat palamaku. Hori da. Bueno, Aimar, orduan, zu zer zara? Kiki edo bouba? Movida. Zer nahi du esan? Ya empezamos. Aimar, entzun behar da podcasta etorri baino lehen. Pues Kiki da como... Zu ikusten badituzu bi irudi hauek, zein esan guztan nuke zuzarela? Que nire uste naizea Kiki arroz bat. Vale, Hori da... Ondo guztiak esaten du gauza hori? Bai. No, behar dugu ja erantzun. No, porque Kiki arroxa da como uzki forma bat, niretzat. Ja. Orduan, oie, pues cada uno... Kiki. Kiki, mega dena perfecto. Aimar Zeta, gure belaunaldiko artista handien... Gure belaunaldiko? Bai. Zeure belaunaldiko ez da? Bete la mierda. Amor, barakatu! Zenbat urte dituzu kotizauta? Bi. Pues ya está. Eta bestiak beltzean, no te jode. Travestismo. Belaunaldi honetako oso artista... Aipagarri bat zara. Bai, atera berri duzu zure lehenengo diska, Zeta, zer moz izan da, diska ateratzea, zer moz jendearen erreakzioa.
Ondo, pozik, hori da lehen diska. Ez que da como si fuera serio, baina. Ja, baina, bueno, saiatu bergara, no, pizka bat. Vale, atera dut diska bat, nago super pozik, esperientzia... Zimakinatuko dela bibat zuekin. Hau da zure elkarra izketetako draga? Atera dut diska berri bat, deitzen da Zeta, izan da bide bat, non atera naiz erlazio batetik eta idatzi dut nire bizipenak, eta hau izan da nire lehen diska. Wow. Zoragarri, ez dago Zer txalorik. erlazio? Luzea izan zen? 3 hilabete. Ikusten Me nola... encantan los gays. O sea, es que da una cosa. 3 hilabete eta egiten dizu, pixka lesbiana, incluso. Bai, tío, nik uste daukatela alma de lesbiana, Bai. Y cara, también. Es que ya como que... También. Ja, marra hori como nasten ari da, ez? Ja, uste jendeak ja... Niri gustetan zait moda bat. Lesbinifikatzen eta... Bai. Como que ari dira como berriz ere en los extremos, no? Bai. Orduan, muturrak. Gehiak dira, gero eta gehiagoak, bai. beste gurean egitzen en el balcón de la Lola. Itxoin, eh? Berriz ere, LBTIQ+, fuera la G, mesedez eta favorez. Bai. LBTIQ+. Eta, pues gehiak dira como mucho más gays, eta como muchas... Eta gero beste mundu guztia, como las queers, eta no sé qué, ari gara lesbinifikatzen pila bat. Eta ni non gelditzen naiz. Tu sabrás. Esan behar dut gauza problematiko bat, bale? Behar dut esatea jendeak problematikoa den edo ez, baina bizitza bisexualean badaude hainbat komeria. Eta komeria horietako bat da, noizbait ikusten duzu pertsona guapo bat kaletik, eta duzu, marikono goiera. Ja. Dago hor espektro bat, Ben diagrama gurutzatzen da, eta batzutan ez dakit. Eta boiera bat fitxak sartuko banioke inoiz usteot hile ingo ninduela. Ez. Ez, majak diez. Bai. Ezagutzen ditudanak ez. Movida, que no... TikToken baita, en plan, tipo, zaudeola egiten, eta, que guapo, eta, no, es lesbiana. Ja. Es que marikono, egin marko genuke... Baina, es que generoa gezurra da. Egin marko genuke como culo o codo, vale. marikono lesbiana. Super problematikoa da. Super problematikoa da. Me encantaría. Ezin da ondo atera. Nola da, lo de hermanos edo pareja. Con los gays. Bai. Hermanos o pareja. Bai. Edo Minnesotan gelditzen bada, pues both. Bai. Bueno, Minnesotan edo, nola zen hauek, lasten, no. Etorri zirenak itzaldia ematera. Zerbera. Ze itzaldi zeren ingurua? Pues, Zerberako gaita. Begira, egon dugu hemen alegato bat, joan bargara, ja, bada momentua emakumeak ere egoteko bertan. Ez que, begira, badago kriston movida Zerberan. Konta egozo. Porque egiten dute como dantza bat, no? Vale. Eta orduan de como las cofradías de no sé qué. Bai. Cofradíak ziren edo. Eta orduan dako como cofradia bat dena gizonena. Eta orduan como que bakarrik dantzatu dezakete gizon ezkondu gabeak. Eta emakumeak horiz dira sartzen. Orduan egin dute orai, como beste talde bat, emakume eta no sé qué, dantza egiteko, eta las están buleando vivas. Rollo... Honek zer ikusi dauka intxestuarekin? Pues esan ziguten que en Cervera ez dakizu si es primo o no es primo. Orduan... Pues beira oso diversua, eta orduan diskua zemoduz. Pertsona honek... Nik galdetu nahi nuen, pertsona honek, en plan, 3 hilabeteko erlazio sutsu eta pasiotsu hau izan zenuen kide honek, aldaki bere gandik zabizela izugarrizko dirutza bat irabazten? Izugarrizko dirutza. Gaina, tipo, atean honen, entzun desatela... Eskatu dizu royaltiak? Ez nioke emango ez da, baina, tipo... Ateazan entzun desatela, pues, TikToken agertu zitzaion bere lagun guzti, se lo mandaban, no sé qué, eta gaina ahí no nos llevábamos bien, eta... Quieras que no. Eta esan dizu zerbait. Bai, en plan de... Esan dezu, orduan ezinatela ondo eramaten bai. Orduan, orain eramaten gara ondo, porque egin una liada de nos liamos con la misma persona. Me encantan los gays. A la misma semana. Berriz ere. Literal, me encantan los gays. Es que da gauza bat. Eta a la persona esa, ez zula ezagutzen nei, bera izan zion, eta nei izan zion ez zula ezagutzen bera. Vale. Orduan. Kronologia, marraztuko dugu hemen. Ez que da un chismazo hau, Hiru hilabeteko erlazioa. Bukatzen duzu erlazioa. Zuk idazten duzu diska oso bat horren inguruan. Ateratzen duzu abesti bat, viralizatzen da, ex-mutilak ikusten du, eta gero konturatzen zarete, liatzen ari zaretela pertsona berdinarekin. Más mancho. Piano. Vale, iraian ateratzen da bestia, nos llevamos fatal, no sé qué, peleas, txuguan, eta gero, urren urtean, 2025ean, tipo egun batean... Aurten. Bai, aurten. Liatu ginen pertsona berarekin, eta esaten zion berari, ezagutzen zituela, pues, de TikTok. Eta nik hitz egin nuen mal de mi ex, tipo gaurretan berarekin liatu nintzenean, eta repente mi ex... Geldu zigin zure exarekin? Ez, geldu nintzen mutiko deituko diogu Zaborra, eta Zaborrarekin egon nintzen, eta tipo Zaborrarekin liatu nintzenean, kontatu zion, en plan, Zaborra liatu zenean nire exarekin kontatu zion
toda la zaborra que yo tiene por la boca. Eta gero, nire exak idatzi zidan, esaten. Osea, zuitz egin zenuen exari buruz mutiarekin, eta mutia kontatu zion exari zuk esan zuen guztia. Bai. Eta, claro, de repente hitz egin zidan, es que esto es muy personal, baina, bueno, contatuko por flop cultural. Vale, onena. Eta tipo idatzi zidan nire exak, de repente, un párrafo, en plan, párrafo luzena irakurri dana nire bizitzan, en plan. Rollo, leer más. Bai, baina leer más, es que zeta belaunaldiak ez du irakurtzen. leer más. Osea, eta nik esan nuen te bloqueo, agur. Leer menos, bai. Leer menos. Ai, ama. Eta tipo irakurri nuen, eta no me quería decir quién se lo había dicho. Eta hasi nintzen nire investigazioa egiten. Eta, tipo, de repente konturatu nintzen jarraitzen zirela. Eta ni, Eta nire lagun baten ama zan sorgina. Eta eskatu nion egiteko penduloa. Eta egin zin pendula eta esan nion, hauek eduki dute zerbait eta esan zin. Sí, eta de repente egiten du amak. Me ha venido un aire. Esa persona es mala, Tani, nire exa, ¿no? Eta, no, la otra. Tani, ¿qué? Eta, tipo, idatzi egin nion tipiko de, jakin, badakizu egun horretan zein zegoen, norbait esan dio gaizkitz egin duela bere, eta bera esaten, ez dakin, no seke, galdetuko dut. Eta ni gelditu nintzen raiatuta, eta gelditu nintzen lagun batekin, eta erakutsi nion la parrafada, eta jartzen no te puedo decir quién ha sido yo. Eta zergatik. Eta hartu esan, me voy a hacer la tonta, eta idatzi nion nire exari, eta esan nion. Porque hay como que, mediamente, zerbait gehiago eramaten ginen. Vale. Tu, esan didatek, igual zaborra izan da, idatzi dizuna zuri, eta kontatu zidina, eta esaten dit. Bai, bera izan da. Eta de repente esaten dit, buah, qué mal elijo a los hombres. Eta ni, como que tú también, en plan, te has liado con él. Eta izan zen aste berdinan gainea, Oh my god. Sorprendente. Gora LGBT kolektibo. Txalo bero bat para esa historia. No, txalo bero bat, no. Para ikusten ari bada. LGBTIQS de sorgina. Claro, osea, ordua. Barrura sartu. Osea, dago pertsona bat, zaborra egitakoa, en plan. Baina, me encanta, que zuki duzu, como diska oso bat, como zure exari buruz, eta gero, bigarren diskoko tamaia elkartu zarete, zure esatazu, por el odio. Es que Claro, gorrotuak es que mugitzen el du odio, mundua. Eta gauden audioak bidaltzen en plan de, buah, a ti también te decía esto, no sé qué, no sé cuántos, eta horrela biok. Tu, Daniel kontatzen dugu. Daniel eta biok ere liatu ginen pertsona berdinarekin, bai. Hasi baino lehen ere. Hasi ginenean, Eta berak egin zuen gauza bera. Bai. Esaten zigun en plan, no, es que Daniel ez dator gaur, porque no sé qué, porque no sé cuántos, eta liatu ginen biak berdinarekin. Hori xagertatu zen. Los gays son una cosa. Beira, ni gaztetan behin liatu nintzen tipo batekin desan zuten, ai, gaztetan, neska, hay que asumir. Eta liatu nintzen tipo batekin desan zuten, ai, gelditu naz nire nobixakin, eta gero liatu nintzen tipo batekin, porque naz bisexuala, eta nobixuak zian. Haien artean. Liatu ziren biekin. Bien artean, adarrak jarri zioten elkarri, nirekin. Lovely. Nire gauzak gehiena izan da, behin liatu nintzen bi lengusurekin. Rollo, lehenengo batekin, eta gero bere lengusarekin, egun berean. Ez. Egun berean, eta jakin gabe lengusak zirela, eta gero resultak lengusak ziren. Imaginatu. Hauek eta beste horrelako anekdotak dago, eskuragarria Spotifyen entzun nahi badituzue. No, Spotifyen ez. Egia da, Spotifyen ez daude. Beste plataforma guztietan, YouTubeen, doainik, mundu guztiarentzat. YouTube, pues también tiene. euskalherriagratia.eus. Ez que gotzen dugu euskalherriagratia.eus eta inorrez da sartzen euskalherriagratia.eus. Normal, no? Baina, saiatu. Kapitalismopean ez dago kontsumo etikorik euskalherria.eus enezik. Hori da, euskalherriagratia.eus irrati txikitxoa, Iruñakoa. Hemen dugu, miren, txaloberat miren entzat. Egiten dura lan zoragarria. Ez que zegoen horrela egiten. Ja. La Miren leyenda. Ezagutu beharko zenukete. Ba, gizu esan dudan gaur Miren, aitortuko dizut. Esan dut. Ze, itzegin nire lagunekin. Nik hau ez dakit, Si, bai, ziko txana gonzara. Eta esan dugu, gaur Miren dago, bai, Miren mindegia eta bai, no seketarik esan dut. Tio, ni baldin nintzen como, rollo, muy lesbiana, edo más bisexual de lo que soy, liatuko nintzen Mirenekin. Zara, como super crush benetan, Eta ez dut Euskal Herriak pentsatzen duela. De hecho, hemen dago boieron bat pentsatzen duela, baina, ez dut zangoan orden. Ba, espada. Eta hemen dago zure nobixua. Eta hemen dugu... Bueno, ja, baina, esan martira gauzak ere, no? No, bai, noski baiet, somos liberales. Hori da. Orduan bai. Diskoa orduan ongi? Bai. Arrera, generalean, zein da zure diskoko abestirik gogokena? Porque ya pasada denbora bat, ja izan dezu denbora mastikatzeko. Ja, Edo ja gorrotu dezu disko osua. Zaude itorkizuna begira. Bai, fiskal. Eta ez dago etorkizunean Aimar, konta iguzu esklusiban podcastean, zei dira kasu? Horren urtean abesti akatera. Bigarren albuma, Zaborra. Nago egiten. Bigarren albuma. Kontatu ezak zerbait.
Kontatu. Ez que Aimartek jauka hasta hurrengo diskaren portada pentsatuta eta marraztuta. Obena. Talento. Zer pentsatzen duzu lehenengo, musika abestiak edo ja diskoak kontzeptua eta dena? Depende, en plan, nago krisi batetik pasatzen, kontzeptua okurritzen zait, eta bestela hasten naiz idazten, eta gero ja. Ja urten izan da krisi, eta gero ja. Zaude krisian oraindik. Konta iguzu, zer moduz da Bilbon bizitzea? Es que deprime a cualquiera, Es que... Eta tipo, ni negoen ikasten Salamankan, eta utzi dut karrera, eta torri naiz, bueno, zuen podcastean kontatu nuen primizian karrera uzten nuela. Egia, kulturan jarraitu ezakiztue Aimarren historio guztia. Hori da, kontatzen nire bizitza, eta tipo, karo, iritsi naiz Bilbora, ni nahi dut egun nire lagunekin, Salamankoekin, eta nago jendearekin, berriro lagunak egiten, da como pesado, ¿sabes? En plan de, berriro sozialitatu behar dut, no sé qué, ja. Un poco plof, baina bueno. Eta zer moduz klasekoekin. Ondo, egia da, lehenengo egunean iritsi nintzela, en plan, es que ematen genuen zona gemelos, en plan... Osa, ni incluituta, barkatu, Osa, baina, es que... Zu nori izango zinake, Ruth. Ai, ama. Empoderada. Bai, ez ni marikoia, tipo, no hay, así que... ¿No? Misha. Misha marikoia, Misha. fijo. Ah, bai. Ai, que bien. Bai, es que zeuen... Ikusi zuela marraskentzen la gorra a Misha? Qué fuerte. ¿Bursuil dago? Zein zuen pertsona justukoena de zona gemelos? Koto. Ni la marrax. Nik Es uste que- Teresa, Teresa, baina gero bera da como super... Baina bere bideoak TikToken korrika egiten duenean horrela, Ja. fu. Nik ez dut inoiz ikusi. La falete da bastante. La falete baita ere. Ikusi dute la obra, el que hace, tipo, lurrera botatzen dio la marraxe. Bai. Bai, RKO. Egiten dio. Ematen da el rey misterio, de repente. Fuerte. Ez que ikusi nitxun, en plan, gaur goixian ona bidean, ze jeiki naiz izugarri goiz, egon naiz ikusten klipak, eta, a ber, graziosuak dira, baina hori, zentzu oso como medievalista batean, badakizu, en plan, como oso pueril batean. Ematen dau, beti gogorarazten diz, como ikastolako patixua. Ja, pixkat, bai, da, como ordu erdiri, baina egun osoa. Bai, eta dinamika berdinak die, eta gauza berdinak. Baina jende honek baditzu 40 urte. Norbaitxek izango ditu. Kotok ditu 55. Hombre, kotok ditu 70, baino... Ja. La falete igual. Igual, bai. La falete Falete gaztea dirudi, Bueno, igual da, ja, igual ari gara izaten gordofobas. ni ez. Nik zau koto. Zenbat urte izango ditu la falete? Ezakit. Pero si ditu bi alaba. Bueno, baina... Egoitze dute alaba cuando son jovencitas, ¿no? Ja, igual, ja. Bueno, la falete. Ari... No, la falete ez da gaia. Gaia da Aimar. Aimar. Egia da. Zein da zura bestigokoena? A ver, zangot igual abesteko direkton, igual ez ezagunak, tipo... Era como bastante dantzaria, no sé qué... Batuk ja zituta abesten. Iten zu dantza Zein? mordo bat. Ja, eta ez dakit nola aguantatzen dudan. Nik ere. Ikusi Gaina ez duzu... dut deporterik egiten. Ez que hori gaztetasuna da maitea, noizbait bukatuko Ja, da. eta silla de ruedas, en plan... aztu... Bueno, begira Hori zuen Madonna. Samantha Hudsonek. Ba, egingo. Egia da, Bai. egia da. Egin daiteke, baina dakatzu izugarrizka zuzeneko. Ikusi duzu zuzenean, Aimar Zeta, tu, es fuerte, Bada. Ni benetan flipatu nuen. Bai. Bai. No por nada, baina, pues ez nuen espero, batean semejante espectacularidad. Eskerrik asko. El colchón del Shane. Ja bez. TikTok Es que zara shopeko dena. oea. Behar dezu patrocinio bat como de picolín edo. Ja, lako tío, zer. nik pentsatu nuen, tipo, oza, ez naiz egon Durangoko azokan saltzen, tipo de... Baina, egiten manuen nire postua nahi nuen ekarri goea, tío. Eta no Eta sartzen egin duzu, porque kolaborazio postuak bat dira... con una marca de camas eta sorteo por cada disco, eta gero sorteo bat, oe bat. Euskal Picolín. Herrian ez Nire dago como showrik oberena nire picolín bizko elastikoan egiten ditut en plan historia. Bai. rollo Raquel Sánchez Silva. Horixe da, bai. He recibido todos los mensajes en mi Sony Xperia. Nahi nuen jarri melatoninako karamelitoak jendea lokartzeko, tipo, en plan de... Obiena. Bueno, kontzeptu bat da. No? Bai. Edo egin album ASMR bat. Buah, Baina- pues nahi dut egin abesti bat horrela, Baina badago Euskal Herrian rollo koltxoi markaren bat, enpresaren bat edo, norbetek ezagutzen du. Hori da La industria del colchón. aukera empresarial bat. Hemen Irakurtzen ari emprendedori badago, bazarete, nago irekita kolaborazioetara, bale? Pijamak ere izan daiteke kolaborazio bat. Pijamak ere. Konturatu zara? Gutxi gehiago, almohadak. Lapurtu dizutela mordo bat, la estetika dormir. Nor? Mordo bat. A ver, niri ez. Munduko album guztiak El cuarto azul. daude El Cuarto Azul, Rosalia Izaren artean beralizan inpartian. Egia da. Natalia Lakunza Rosaliak bai bai oean kopiatu sartuta. dizula. Mundu osoa dago, bere oean sartuta. Amaia dago, oe baten gainean, bebai, bere Baina estuan. kontzertuetara bakarrik nik eramaten dut oea. Ez, Rosaliak ere bai? Kontzertu, oraindik ez Ah, no, dakigu. izan egin. sartu zen inparti, bai, Oraindik ez egia dakigu. da. Baina Joango nik ikusi zarete, nuen Rosalia ikustera. No, Que dirua Madrid, Barcelona. Eta menudo mierda el disco.
Bai. Pues hau da Lux, cariño, si gaude hemen ermitan, ya está. Ya ikusi dugu Rosalia. Ja badaukagu la experiencia Lux. Barkatu, eske jarri nahi nuen hori. Baina ez da entzuten, ez? Nola ez ez, dauko akustika zoragarri bat ermita honek. Ez da entzuten. Gain ditu dugu ja el momento efecto de sonido, ez da. Bai. Orduan, hau esan da. Ya está, pasa behar dugu rengo gomiatura. Placer bat izan da zu hemen egot. Zerbait gehiago, zerbait gehiago ez du gehitzeko edo kontatzeko? Urrengo datak edo zerbait edo kontzertuak. Azkar. Egon naizela kilikirekin daban ez dakit segun diran, baina bueno. Tu, eta Madrilen eta Barcelona. Eta Madrilen eta Barcelona joferei teloneatzen. Qué fuerte, nervios, urduri. Bai, porque, tío, sentitzen aldara egon Natalia Lakuntza, eta nik daukat pintadoa Natalia Lakuntza txikitan, eta... Zubaizu Natalia Lakuntza nire laguna ez. Bada, neukan bere kuenta fan bat txikitan. Bialtzen diogu audio bat. Mesedez. Venga, ba. Name drop. Bialeko diogu. Bai. Bai. Intima. Me da lotxa. En plan, Iruñakoa, kuadrillakoa, baino... Bai, euskeraz, bialeko diogu eta gari egiteko diogu. Kaixo, cariño. A ber, eskeri gara podcast bat zuzenean egiten, estamos haciendo un podcast en directo. Eta... Itzulpena. Ez ditartuko nire koina, ez du inoiz hartzen. Eta dago hemen zure fan bat, bialeko dizula mezu bat. Haupa, naiz Aimar, zure fana, baita ere egiten dut musika eta bengo naiz joferekin Madrilen bera teloneatzen, así que igual joten bazara gara argazki bat atera. Venga. Muxu bat. Hora itzuliko egizute. Ahora te lo traduzco, musutxu. Bidarita. Oberena. Bau izan da dena. Flop kulturan ametsak betetzen ditugu. Bai, ze gaurkoan, egia da. Rollo. Bueno. Eres una persona maravillosa. Esan baron, rollo Gypsy Rose a Disneyland, no sé qué. No, baina hori da Make a Wish edo hay una cosa que te quiero. Baina, bueno, gaurkoan ez dizugu Natalia Lakuntza ekarri, baina ekarri dizugu beste idolo bat. Asko zobea! Beste leyenda bat. Euskal Herrian, ez que zakitze hitzera bildila, leyenda, dena, mitologia. Akerbeltz, Satan, bera da dena, bera da Jainkoa, bera da Akerbeltz, bera da dena, bera da perfecta, txalo bera bat, Itxaro Bordarentzat! Kaixo baitea. Kaixo. Zer modu zaude? Ongi zaude? Ongi nago, oso. Gustatu zaizu saioa orain arte? Bai, eta biziki jagonago, eta saio honetan parte hartzeaz. Algu bai, gustata beretan ore bat, en plan, zuen benegotea. En plan, nire guen inkluso urduri, Bai. Porque da como, eski Itxaro Borda, oza, eski fuertea da. Arazoa da, nire urduri egon naizela zen, ez dut beti zuen euskara ulertzen. Bueno, normala da, Eta komplimendu bada. Bueno, baina saiatuko gara. Komplimendu bada. Bai. Hitz egin, Aimarrekin hitz egin duzuen bezala enekin ere. Vale, perfecto. Nik aldera bat daukat. Gaur, egin behar genuen gai bezala, que gero ez dugu egin, porque hasi gara hitz egiten. No, baina egingo dugu. Gero bukaeran. Nola bukaeran? A ber, gidoia zen, gubiok, elkarrizketa Aimarri, elkarrizketa Itxarori, gero gaia guztiok eta gero ja jolasak. Pues orduan ez daukat galderarik. Ba, orduan, Itxaro, guk Itxaro ezagutu genuen, Ricardo... Nik egin behar dizkizuet galderak. Zera, dutu galderak. Ezagutu genuen Ricardo Arregi sarietan. Bai, egon ginen nominatutak pasaden urtean. Eta galdu Flop genuen. Kultura, Slay. Baino, badakigu noren botoa izan genuen. Slay. Egia da, Itxaro Borda gure aliatu betikoa. Zu beti egon zara como oso aernez gazteek zer egiten duten eta zer eskintzen duten. Zuzata como garrantzitsua en plan euskaraz olako gauzak ere egitea. Bai, nire oso importantea iduritzen zait olako gauzak egitea euskaraz eta euskaratik. Eta Rosalia bezalako, zuk egiten zu musika, Rosaliak egiten duena euskaratzea. Eta horren oso zalea naiz, bai. Eta iduritzen zait, urte luzetan euskara izan dela pixka bat, en plan, zuek bezala bitz egiten dute, en plan, gogor, harresi, gotorleku, eskluiente, eta orain ari girela gerota gehiago gauzak gureratzen, all inclusive egiteko. Euskara all inclusive, izan diteke alako lema bat, etorkizunerako. Uste dut hori oso importantea dela. Bai, osea, betikoa da, historikoki. Hizton bakoitzak den bezala aurki dezan bere lekua euskararen, euskal mundu honetan. Eta zuk aurkitu duzu leku hori. Ze zu hasi zinen, zu beti izan queer oso modu irekian, zure artean, zugan. Nola izan da euskal kultura zuretzat? Niretzat definizioa queertasuna berandu etorri zait, hor nengoen beti azpimarratu dute periferiatik idazten nuela, periferiakoa nintzala, euskara periferiakoa zela. Orduan etzegoen hitz hori, queer, uste dut hori dela, eta beti senditu izan naiz, egia, bazter
bazterkide gisa, baina beti erdian izanki. Beti saltsa guzien erdian, tupinan dagoen salda horrekin burburatzen, gauzak egiten, nahiz eta ez diren beti prentsaren lehen izenburuetara ateratzen, baina hori zatea. Baina inkluso orain zentzu askoetan ere, zuk egiten badezu, zu pertsona queer bat bazara, eta egiten badezu munduko gauzaik komertzialena, bueno, azteko ez dezu arrakazaik izango, tal, ja badago jende mordo bat egiten gauza komertzialak, baina arrakazak izango bazenu, queer pertsona bezala, berdin da zure edukia, segituan jarri behar zaituzte como alternatiba. Bai. Badakitzu, en plan, zuk egin zaike, pues ez dakit, egin zaike lux, eta izan marikoi bat, eta izango da musika alternatiboa instantaneoki, osako, nikan ere periferikoaren nozio hau ez dago benetan ligatuta egiten duzunari, baizik eta nor zaren. Oida, bai, osotasun bada, bai. Eta orain biziki maite dut queertasuna, ene buruari aplikatzea. Baina alare, zuk neko errekonozimendu jaso duzu, ez? Orokorrean, publiko orokorretik. Bai. Zer momentutan, como que sentitu zenuen, en plan, banaiz norbait, en plan, literaturan, como que serio hartzen naute. Ez dut esan nahi, hau baino, onartu naute, inkluso. Bai, hori, ez da niretzat, nik nahi dut beti egon ez onartua. Beti eta batalla hortan, beti eta harresiaren beste aldean, uste bizigarriagoa dela eta intelektualeki ere emankorragoa dela. Eta harresitik kanpo jende asko gurutzatzen da, jende ezberdin asko, eta bai. Baina gero egan behar dut, erraiteko, hemen baditut entzuletan irakurleak eta horiek buruz enaizela hain periferikoa, eta enuke horiekin nahi dut, irakurleekin edo zuk musikariekin eta entzulekin bezala, dantzariekin bezala, harreman intimo bat egin, eta hori egia da, badu, 40 urte edo, kasi 45 urte, oihal horren iruten bezala ari naizela, eta emozionea handia da, hemen hori zuekin aipatzea. Ze guai. Baina egia da aipatu duzunak, pixka bat askotan dirudi, como que egia da, igual askotan, como que ez dugu artista mainstream baten arrakasta izango, ze queer artista gara, en plan, errealitate bat da, no? Como que tal. Baina gero beste mundu batean da, como que pentsatzen dut eta diozu, eski igual ez dut publiko mainstreamera iritsi nahi. Porque nire artea iristea publiko mainstreamera askotan da como kontraproducente. Eta da, como que adibidez egiten duzunean sareetan zerbait como oso guai, eta iristen da, como atus no binarias eta no seke, eta guai, eta komentatzen dute, baina batan iristen da, como publiko mainstreamera, adibidez TikToken, eta da, como komentario batzuk eta gauzak batzuk, eta eski ez da zuentzat. Bai, eta komentatzen dituzten, en plan, zaret mutilo bat egon eska. Ja, en plan, guau, heldu zaigu de repente Sócrates komentarioetara. Orduan da, como guai, eta como, tio, adibidez, egiten dugunean show travesti bat, etortzen dira show travestia ikustera. En plan, como que publiko mainstreama ez dator, eta da, como, eski ez dugunak etortzea. Esan dezuna egia da, baina baditut nire rencillak, ze uste dut badaudela artista queer sorta bat, ez dut esango izanik, baino ikusi dutela aukera alternatibotik irtetzeko, eta egin dute. Osea, esan dezu dela kontraproducente mainstreamera... Adibidez. Esan dezu dela kontraproducente mainstreamera heltzea, baino ez da kontraproducente. Oso producente. Gauza da, pues, saldu behar dezula, edo... sopa bezala, rebajatu behar dezu zure artea. Hortze gertatzen da, pues RuPaul asistela como super bazterretatik, underground, eta oso guai, eta zertan bihurtu da Drag Race. Como gauza bat oso kapitalista, oso heteronormatiboa, non baloratzen den feminitate hegemonikoa, non batal, eta drag artista ezberdinak. Eta RuPaul super gaizki doakia. En absoluto. Nona da, de fracking. Bai, petroleo bila... No, berari ez, baina dragari ez dakit favore egin dio. Baina hori esan nahi dut, eta bideratuko dut galdera batera gure gonbidatuari, porque horretan datza podcasta. Eta galdetu nahi dizut, uste dezu noizbait zure bizitzan hautatu behar izan dezula artearen edukia formaren gainetik? Esan nahi dut, noizbait esan dezu, idatziko banindu gauza normalagoak diru gehiago irabaziko nuke? Euskaraz idazten duzularik ez duzu diru askorik idazten, hori oinagian da, eta hortik aintzina zurea da libertate osoa. Ero dirua edo arrakasta gehiago. Bai, arrakasta gehiago, bai, hori bai. Onarpen gehiago, bai, menturaz. Baina ez dut sekula nolako auturik pentsatu ere, egin dut... Naturaz bakarrik. Ez naturaz bakarrik, baina pentsatzen nuena, senditzen nuena, ene inguruan burbuila horiek oro nahi nituen idatzi, eta hola egin dut, bai. Ez dut kalkulo askorik egin.
bai. Eta Amaiaren pertsonaia sortu zenuenean, hori zuk erabaki zenuen bere identitatea hori izatea eta modu irekian bidelantzea. De hecho, norbaitik kontestua falta bazaio, azalduko zenuke mesedez gainetik Amaiaren pertsonai zoragatea. Amaia Espeldoi pertsonaia da, ene detektiba, orain erretiratu dena, maule Xubero gain hortan. 6 abentura baditu, Susa argitaretxean, eta 6 abentura horietan kontatzen da, justuki, kuirtasunik etzegoen, kuirtasun aitorturik etzegoen euskal mundu batetik etortzen naiz. Gauzak isilean egin ditugu, implizituki, bizia ere bai, zuek argitan hirukoak eta guardia urbanako krimena bezalako eszenarioak egiten alditu zebenan gure denboran hori dena pixka bat gordean zegoen eta etzen nagusiki aipatzen euskara zolakorik eta euskara etzen hortako egina ere bai. Eta beraz sortu nuen Amaia Espeldoi eta historio horien guzien ekartzeko media bat bezala zen, eta gainerat krimenak ikertzen zituen, detektibe rurala, proletara, hori ere, ez da antzi behar, gure literatura pertsonaia nola egan erdi klasekoa da, gehien bat, eta proletara eta lesbiana. Lesbiana lehen ataletik beretik maite mintzen da, euskara desagertua duen, beste eta mugaz bestaldeko zaraitzuko Joana Garralda batekin, bikote sutsu bat egiten dute, bereizten dira, bakotxak baditu bere maitaleak, bakotxak baditu haurrak eta bar, eta gero azken kapituluan berriz biltzen dira, happy end bat egiten dute. Spoiler total, baina ongi da gauza positiboak ere agertzea. Esken beharrezkoa da, justitze egiten nuen beste gunean, en blanke, queer historia asko eta gehien bat lesbianekin, guztiak izaten dira beti, bukatzen dira gaizki. Eta beti da dramatiko eta dena, en plan, tio, bardugu ja noizbait, zerbait ongi ateratzea. Ja, hori mordo bat gertatzen da, bai, porque uste dut dela gauza katoliko bat. Eta, en plan, daukogu, osea, ez naiz jarri nahi intenso egi jarri bat ez buzkar bat, baina, daukagu nozio katoliko hau kulparena non jendeari bakarrik errekonozitzen zaion birtutea sufritu izan badu. Orduan da, en plan, marikita hau onartzeko, ikusi behar dugu nola bota duten etxetik eta jo duten kalean, eta horregatik LGBT historia gehienak dira martirio honen ondorengo postasun edo guztizko porrota. Baina bai, bada tratamendu oso polit bat egitea queer pertsonai bat non bere queertasuna da incidentala eta ez da trama aurrera eramaten duen pieza bat edo ez modu horretan. Eta galdetu nahi dizut gauza bat, zeren eta aipatu duzu oso gainetik gauza bat zeharo interesatzen zaidana, dela euskera momentu hartan ez zegoela queertasunerako egina. Ez. Uste duzu aldaketak egon... Ze aldaketa uste duzu egon direla? Orain uste duzu queer-friendlyagoa dela euskara? Bai. Egan duzen bezala euskara ere lesbifikatzen ari da. Bai. Uste dut, bai, aldat. Baina ez zegoelako hitzik... Ideki da, gauza gehiago aipatzen alda euskaraz, euskara erabiltzen dute euskal gizartearen parte ezberdinek, bakotxak bere lekutik eta bere historiatik, eta uste dut hori aberasgarria dela bai. Garai batean, bakarrik aipatzen altzen euskaraz, bai. Fedea, Jainkua, eskupilota. Eskupilota, bertsolaritza, laborantza eta hartzaintza. Horiek ziren gure gaiak eta egia da ere borroka armatua. Hori, parantesiz artean egiten dut, horrek dena baldintzatzen baitzuen denbora haietan. Denbora haiek ere behar da, hori ere aldatu da gurean, ziren oso maskulinistak, gure pertsonaiak ziren potrosak, xanti potros, eta ez dakitzeta, zuten alako... Gizonezkoa, gizona gizon eta emaztia etxen. Eta emaztia edo gizona balin bazinen, orduan jende guziaren, marikoi, eta orain hitz horiek oro aldatu dira, orain hartzen dira autodefinitziko bezala, denbora haietan laidoak eta irainak ziren, bai. Bai, eta lehen hitz egin dugu publikoaren onarpenari buruz, baina queer komunitatetik ere sentitu duzu
baloratua sentitu zara? Bai, hori, estimatua eta bai. Eta gainera senditu dut komunitate horren sorrera bat bezala. Eta uste Amaia Espeldoiek lagundu dituela eta euskaldun asko, izan mutikoak, izan neskak, beren mundu intelektualean aurkitzen alako eredu bat. Amaia Espeldoi eredu bat, bere maitale guziak. Nireak ere zirenak, Noski. Eta egan behar du gauza bat ere, biziki unkiarria dena egin dut Galgiadi plazara, Amaia Espeldoien nobelako pertsonai baten, egiazko pertsonaifikazioa hemen, aizemin, bai, hemen txeda. Txalo bat izan dian. Txalo bat beretzat, bai, biziki unkiarria da. Bai. Burlatako travestia. Burlatako travestia, gora burlata. Burlatako bigarren travestirik. Gauza bat esan behar dezela, orden gutxi jo behar ditu ja. Eta aipatu beharra dago, inork ez baitu aipatzen, hasi nik aipatuko dut. Gure saioaren edertasun hau dela, egotia hitz egiten dela Casa de los Gemelos y la Falete, eta gero gonbidatzea itxaro zaudela zure etxean bezala. Izugarrizko eduki hau egitera, eta uste dut badagoela lan bat, kuiertasunearen barne, nahazteko pixka bat diskurso. Hau da nik daukodan sentsazio bat esan zik egia dela edo ez, baina uste dut eduki queer guztia dela edo kakakulo pedopiz, edo como gauza oso jantzi eta oso elegante eta oso tal, eta uste dut koexistentziarako bide bat posible dela zehazkenian pertsonak bagara. Wow. Ez dozute uste? Gaien bisexualak gara. Bai, nola da? Hau izan da gure saioaren konklusioa. Izugarri uste duzait nahaztea zuek biok gaurko areto honetan, ermita honetan, lol. Ez que niretzat izan da guai, porque da como zuzera, nire kasuan gutxienez Euskal Herriko como lehenengo referente queerra. Bai, egan dutana. Osa, oso fuerte, eta gero zara como... Oraindik ere jende gutik erraiten du. Bizitzen du, baina erraiten du. Erraiten dute askotan edo dugu askotan, ez dela egan behar, hori gauza intimoa dela, baina hola segitzen badugu eta badakigu Euskal Herri barnek aldeetan, gune ruraletan eta iparaldean edo hegoaldean, jende asko gaizki bizitzen dela erreferentziarik ez duelako, ez dakielako badirela beste batzu bide hortarik pasatuak direnak, eta nik horregatik egin dut ene plazaratzea, Bernat Etxeparek errango zuen bezala, Jalgiadi plazarat, alor hortan ere bat. Total. Eta badago zure garaiko beste artistaren bat edo ere modirekian queertasuna lantzen duena? Badira, baina ez dira baitezpada Euskal munduan agertzen. Badira, bai. Bai, biztan dena badirela. Horain egin dugu jolas bat. Venga, ba, dena perfecto. Ez, jolasa ez, lehenengo egin behar dezut, lehen egin nahi nuen galdera, baina amaierarako zena. Zein? Pues zuk esan dezu, gaia jodatu bat genuela amaieran. Hau zen. Hau zen. Ez que uste dut konfunditu nintzela, zuk ze uste dezu esan behar nuela nik lehenago. Claro, nik lehenago esan behar nuen itxaro sartu denean, dara matzazula hainbat denbora queertasun hau aldarrikatzen Euskal Herri mailan, eta pixka bat borroka honen fruituak badira gaur egungo Euskal Herriko zena queerrean islatzen diren gauzak. Eta nik galdetu nahi nizun sartu egin zarenean, nola ikusten dezu etorkizuna? Nik arrosa ikusten dut eta multikolorea. Bai, ongi goaz. Bai. Bide hortan eluke, botere politiko aldaketa gogorik gertatu behar, ez Frantzian, ez Espainian, edo munduan zehar, eta bai, bestela bai. Helburua da, libratzea, askatzea, eta ahalik ongien bizitzea. Zora, garri. Ba, orain, bai. Egia da, modure batean, asko askatu garela, eta hemen dago como adibide bat, no? Claro. Marcetak egin dola disko bat de una relación de 3 meses, o sea, niri bateko relazio batena, eta da super guai. Queer ahotsak. Queer ahotsak. Queer ahotsak, queer gorputzak, eta queer garunak landuko dugu. Venga, egingo dugu flopkulturako testa azkar-azkar. Bai. Zuk egin zenuen, orduan egingo dugu itxar hori, bale? Venga, erantzun azkarrak dira, bale? Orduan, etorretzen zaizuna burura. Erreferente bat. Monik bitik. Nor? Añazkarez. Fiskat mantxoa, bai.
Monika Wittig. Vale. Biatuko dugu Wikipedia. Bai, ongi. Nik badakin hau, Pop kulturako momentu bat. Britney Spears eta Madonnak elgarri musua eman zuteneko... Mundu guztiak dio gauza bera. Jendiak galdetzen dio bere, bilatzen du Googleen pop kultura. Eta agertzen da. Pero eski izan zen como, wow, momentu hori, eta eski jenaren bizitzan izan zuen, eragin handia. Eta bada oso, L. Bai. Bai. Ellen DeGeneres. Itxoin, L. L. Pelikula bat. Pelikula... Twin Peaks. Vale. Venga. Ez nuen espero. Mordo bat gabezik azten gauza. Disko bat. Diskoa... Lux. Vale. Osa, Lux talea zara, que fuerte. Kantu bat biziki maite dut, Reliquia. Vale. Reliquia biziki maite dut. Telesail bat. Telesaila The X-Files, entzun dut. Bai, ze ona. Nola da, Expediente X, zuentzat. Vale. Zure erantzun guztiak daude lotutan nire tekladuarekin. Gorrotatzen duzun norbait. Ez, eniz eta gorrotutik ari. Hori oso polita da, baina hain esan bat. Hori zugarri polita. Edo itxain, gutxien gustuko duzun pertsona. Gutxien maite duzun pertsona. Bai, politika mailan eman dezagun, hori ere klasikoa da Donald Trump momentu honetan. Pues beira, hori bai daukat, baina ez dut bilatu behar. Beautiful. Norekin gustatuko litzaizuke kolaborazio bat egitea? Musika mailan? Adibidez, edo nahi duzuna. Edo zuinekin, musika biziki maite dut. Bai. Altxalilikin egon zinen. Altxalilikin egon nintzen, eta... Atarratzen. Albina Astardeztekin egon ninteke. Bai, eta Aimar Zetarekin ere. Aimarko nuke zerbait denok, denok elkarrekin. Hitzak behar bali maditu, bai. Bueno, Ohe gaineko egiten dugu hitzak. spoiler gu pixkat. Bueno. Vale. Que Aimarek eta joak egin dugu zerbait elkarrekin, moi guai. Muy guay. Eta jende gehiago. Muy guai. El abecedario. Literal abecedario guztia. Venga, norekin etzen nuke egingo kolaboraziorik? Donald Trumpekin. Hitler. Norekin egingo zenuke borroka la velada del añon? Hau da egiten den boxeo lehiaketa bat famatuekin. Norekin egingo zenuke borroka? Carlos Arguiñano. Ez dakit. Ez ditut maite borroka. Baina da, kirola, Pilota partida bat. Norekin egingo zenuke pilota partida. Pilota partida bat egin ezake, hirukote batean, altuna eta eskurdiarekin. Baina. Ni atzean, Bale. Eta beste biak aurrean. Ai, ama. Pilota zalea bazara? Bai, asko maite du, bai. Ez daukago hori komunean. Zauzek. No, nik bezta. Nik eginen dut. Altuna? Badau pilotari bat dela, ez dakitzen bat zubieta, posteo dela como nire irugarren lehen guzua. Bai. Baina hori da nire pilota munduaren konexio guztia. Igual oinatikoa da. Vale, eta itxaro, galdera doket, zer reality show irabaziko zenuke? Casa Gemelos. Anik, irabaziko nuke Frantzian dugun Star Academy. Eta zer da? Operazion Triunfo. Operazion Triunfo. Maite dut, ez dut eniz hausartzen, baina antzerkia egitea maite nuke, dantzatzea, kantatzea, egiten ez ditudan gauza guziak. Interpretazio irakasle ona. Zea bestia bestuko zenuke, joango bazinen plan, otera? Atzu entzun dudan abesti bat, herria maitatzeko era asko dago. Herria maitatzeko era asko dago, ez dut txusen kantatzen baina. Baina horrek Operazion Triunfoan reviento bengo luke. Bai, pixka bat autotuning batekin. Hainbeste ez dakat, baina bueno. Aimarrek ingo gizu produkzioa. Bai. Baren guazen... Bigarrengo frogara. Hori da. O neik. Venga, ba. Dira 6 galdera. Hau da, maijolas bat, ez dakiz urtetakoa, nire herrian zegoen. Kultura generalekoa. Nire proposamena da, erantzutea Aimarrek, eta Aimarrek akatxe egiten badu, itxarok. Ados. Vale, Aimarrek neneko erantzuna, eta bestena itxarok. Venga, ba. 6ak ongi egiten badituzue... Zer irabazten dugu? Besarka handi bat. Bai. Eta, akats bakoitzeko nahi dut sartu dinamika berri bat dela patrozinio publizitario bat eukidu dela kakahuete marka batekin eta izugarri txarrak daz. Así que, ekarri diat hemen pakete bat de wasabi peanuts, así que erantzun oker bakoitzeko jan behar dezute bat. Gero banatuko ditugu besteak publikoaren artean. Bai.
Bai. Jangarriak badira, interesantiak dira. Bale, baina momentuz guazen galderekin. Hartu bat, Aimar. Eta ez ikusi, Hori. Venga, ba. Eman, mesedez. Txoin. Musika falta da, ez? Bai, esken nengoen itotzen. Hemen, bai. Guazen jolasarekin. Ez da entzuten. Venga, Aimar, lehenengo galdera. Non dago Euskal Herriko Parke Teknologiko nagusia? A. Baionan, B. Gasteizen, D. Zamudion. Euskal Herriko Parke Teknologiko nagusia. Mucha espazio a Donosti. Vale, a ver, esa no. A. Baiona, B. Gasteizen, C. Zamudion. Gasteiz. Ez da Gasteizen, Itxaro? Zamudion. Zamudion, oso ongi. Lezama ondoan. Nongoa? Ez da lezama ondoan? Eda, ez? Zer moduz? Lezama... Hau saldu egiten da. Hau dendetan saldu egiten da. Eta nijan ditut iruia. Ongi zaude? Baina sartu bat, gora, bestela okerra bada, ez txupa. Venga, pasen urrengoarekin. Pangonaz prestatzen, ja. Nongo errege izan zuten jaun nagusi Lapurdik eta Zuberoak 11 eta 15 mende bitartean? A. Ingalaterrakoak, B. Nafarroakoak, D. Frantziakoak. D, gainea dago. Ez que, C, euskeraz ez dago. A, B, D, gandul. B. Ai, eba! Itxaro? Inglaterrakoak, ez? Ingalaterrakoak. Ni jaten dut, Oye, Itxarok saria irabazi bidau. Bai. Eta ez dugu saririk, así que... Badauka, Pilaka horretuko. Bale. Mendauko dugu zerbait. Hau, Ura gehiago Gauza dago. da, ez dutala wasabirik eirabazi hartu nahi. No, hau ez da irabazten zer lasai. Orduan, urrengoa. Zein urtetan sortu zen Gernikako autonomia estatuaren araberako ertzaintza? Precioso. Zein urtetan sortu zen Gernikako autonomia estatutuaren araberako ertzaintza? 1981an, 1979an, 1980an. 1979 edo 80? Eta zer sortu zen? Gernikako autonomia estatutuaren araberako ertzaintza. Claro. Ezin ikizu galdera ere ulertzen, osea. Nola ez ez? Ez ziren sortuak. No, ba, A, B edo D? D. Zurtetan? A, pobrecito, ya está, utzi duzu pakea. Ez que estudia. A, oso ongi 81. A ver, Itxaro 3 de 3, Irutik 3 drama. Urrengoa, musika bukatu da? Hau beto da. Ah, bale. Non du H-A A-atik hitzak? Hau erraixa da. Bi A-en artean, ez du edo hasieran. Hasieran. Oso ongi! Librau zara, niezat. Zer da A-atik? A-atik. Niri ezein galdera. Hargatik. Ah, bale. Eskerrak etorri zarela itxan. Ja, eskerrak, eskerrak. Nahi duzu Zegoen plan, pop kultura, no seke gero gu, zer da A-atik? Zer da D? Guen plan, La Faleta, no seke, zer da? Non jaio zen Manuel Lasarte bertsolaria? Oh, gisa. Eraman mirau zaria! Eraman mirau, eitzain, esan, aukera gabe, esan. Esan. A. Leitzan, B. Orion de Lasarten. Leitzan. Oso ongi! Eta Orion bizi zen. Egia da, jartzen du ere! Jartzen duen, bai. Ai, hau da serioetik garria. Venga, saiatuko naiz egiten. Venga, oso ongi. Zenbat pisatzen du egungo traineru batek? Zuek badakizuen nik behin bibazueken esan nion pertsona bati ea trainerua zen. Zine ikusten nuen trainerua zela como el que ensaia, en plan, gidatzen zuena. Eta se quedó tiesona, en plan. Da, itxaso, como txalupa bat, no? Urioko izan da. Zenbat pisatzen du traineru batek? Egungo traineru batek, karo, hau izango da dela la polka. Ja. 200 kilo Eren inguru, egungo traineru. 250 kilo inguru, edo 300 kilo inguru. Asko dau jokoan, Matemáticas. ¿Matemáticas de qué? O sea... No sé. Ea zerutik Tago seizten den pentsatzen dan erantzuna. de...
Karo, altxatu behar dute zenbat pertsona joaten dira terneru batean. Asko. 10, 20. 30, 40, ez dakigu. 30. 300. Ez. 250. 200 kilo inguru. Xuxen erantzuteko horiokoa izan behar da, ere. Baina lare ongi esan duzu. Bai. Itxarok 6tik 6, itxaro bero bat! Baina... Eta Imarrek disko bat atera du, txalo bero bat. Baina bakarrik dastatzearen ez dozu gure bat. Probatu. Ni jandizut como sortzi, ya? Ez, ez dago. Eta, bueno, hau izan da dena, mila esker. Eta zu probatu duzu? Etxean bai probatu dut. Gero honen probatuko dut. Hori, mila esker etortzagatik, primeran pasa dugu. Mila esker Durangoko azokari ere espazio hau eskintzagatik ere, guai da. Mila esker etortzagatik guztioi jarraitu zuen izen ordainak garatzen, eta gero eta izen ordain gehiago izaten. Mila esker. Mila esker kanpoan galdituen jende gaixo guztiari ere bai. Entzuten dira. Oraindik atean jotzen zarete sartu behar. Jarraitu Plop Kultura entzuten euskalherrirratia.eusen. Orain emango dizuegu wasabi bat, enbranzuek ere dastatzeko. Eta, izan zarete Euskal Herriak behar duen bikotea. En plan, zerbait gehiago egin duzu elkarrekin. Oye, nola da porque programa? zarete, esko da maravilla. Pekin Express berri hau bikoteka doia zenak? Me encanta. Santa Gracia Express. Bai. Nola ditzen da? Eskaiera mordo bat esan toki hau? Aizein kulta. Muralla Txina. Gaztelugatxe Express. Eskaiera mordo bat da? Bai. Nik uste bukatuko nukera nik super lesbianago eta bera en plan como más... Super marika. No, nik galdera badaukat publikoaren zat. Nor uste duzete dela butxago Aimar doitza? Eta utzi gure iruzkinetan. Bukatzeko... Venga, bukatzeko wasabi bat doñau jarritu grabatzen, ez moztu oraindik publikoak ere daztatuko du. Eskerrik asko etortzeagatik jarriko dizuet como musikaren bat. Baina ez dakit zain. Ja, gogotza guai. Zarete hain zoragarriak, honetan? Hau ez digute kenduko por copyright. Urte berria bezala, ingo bat giru, bale? Denak batera. Kanpaikada. Urte berrion! Beste podcastetan ez dute ematen kakahuetzik. Jakin dezazuten. Ni oso dramatikoa naiz baita ere eta... Pasa nire. Maitia hemen. Haize min eta... Haize min el kakahuete. Eskerrik asko etortzen Itxoin. Podéis ir en paz. Venga, probatu denok. Joder. Venga, niere. A ver. Es que fuertiak dies, Qué malo. Es que oso fuertiak dies. Eskerrik asko Lorenz nitan konfiatzeagatik. Eskerrik asko. Espero zapore onarekin joatea. No, bi zapore daz, bestia oso ona da, hau da publi pagada. Eta ara ja moztu jatza. Ale, agur maitia! Muxu bat!